naiz eta urduri nago. Zer eta Oiartzungo bertso poteo historikoaren partez, zer eta areto honetan, nik hemen entzun dut Andoni Egaña, nire lehengusina hemen ezkondu zen, nire lehenengo bertso irakaslea albo batean dago, bigarrena atzean, eta lehenengo bertso kantukideak antolatzen. Egitan, sinetxi, saio oso berezia dela, eta are gehiago txalotu ez dituzuen, baina superronak diren bi musikari hauekin oinarritan. Txalo bero bat favorez, Akurio eta Bosan duzea. Hauek ez dakit aurkeztu behar ditudan, baina errespetuz edo zuen ezkerretik hasita, bai, gogoratu gaur ezin dugula politika zitzerik, baina hasi gaitezen ezkerretik. Jon Martin, Beñat Gaztelumendi, Maialen Lujandio eta Miren Artese. Saio normal bat espero baduzue, atera hor. Eta bestela, ahaztu loturak, puskatu klitxeak, utzi mobilak, itxi begiak eta gozatu. Ongi etorri, ondo pasatzera goz. Altxa lauak horrez, zuen laguntza behar dut ze aspaldi enuela hau esaten, baino hau haundi geratzen zait. Orduan, jolas batekin hasiko gara bai. Hitz bat jarriko dizuet gaurko lekuak baldintzatzen duelako saioa eta hitza da leku. Leku. Ta zuen jolas hontan zer egin behar duzu errol oso simplea da bai, beraiek leku esatean txalo jo. Ez dut zertan izan behar leku hitza, Leku, L-E-K-U soinuak entzuten badituzu segido, txalo jo, momentu hortan.
bezain bat merezi du honek ez bakarrik batekua. Beti izan da hau nortasun oso markatuko herri. Beti izan da hau nortasun oso markatuko herri. Ta ia txalo jotzen dezuten atxaldeon lekun berri. Zauririk ez duen lekuan hartzera gatoz puntuak. Zauririk ez daukan lekuan hartzera gatoz puntuak. Baserritarrak kalekumean ta irakasle kultua. Toki labur osoa da hau, zuek zerate lekuko. Toki labur osoa da hau, zuek zerate lekuko. Ta desmadratzen hasten dan arte hau ez dugu bukatuko. Lekuetan lekuta hain leku zoragarrian. Lekuetan lekuta hain leku zoragarrian. Edozein moduz ezin da jardun leku honaren herrian. Guri goitik begira dago On Manuel lekua. Guri goitik begira dago On Manuel lekua. Antologian osa dezagun hauxe dugu lekua. Gure alderantziz jarrita bihurtzen da madridista. Gure alderantziz jarrita bihurtzen da madridista. Ea saioan ulertzen dugun osorik edo erdizka. Leku, leku, leku da leku, beti, betiko planean. Leku, leku, leku da leku, beti, betiko planean.
bertso zaleku izan. Urrengo doinua gogotilanena da, nahi gara zuen hemendik aste pare batea edo Bilbon, baina kasu honetan ez dut uste 3 euro izango dienik. Altxa lauak favorez, agurrik ez, baina hasteko gai tipiko bat bai. Leizte errapirila bukatuko da, urtearen ehena, eta nahiko dituzke bi buelta. Lehenengo bueltan urte honetan egin behartzen duten zerbait. Zer esan zenuten egingo zenutela urte honetan eta zergatik. Eta bigarren bueltan esan zenuten hori zertan den. Urtearen erena pasaden honetan, urtarrilean beti badakigu ez da. Aurten bai, erretzea iutzi, edatea iutzi, kirola egin, desbana jaso. Zer esan zenuten eta zer egin dezuen. Promesak betez hasi ohi dugu urtearen harremana. Maiz humilago hurbiltzen gera, sarri abenduan gana. Bizitza pixkat gehiago sortzea zen aurtengo nuen plana. Bizia emanez bueltatu nahi nun, biziak eman didana. Aitatasunan ikusi nuen beste urte baterako. Nahikoa gauza egiten ditut lehendik nere kalterako.
bizitza bada opilaetan, uteroa bada laben, merituren bat egin nuen den, txiki xamarra alaren, da nere plana betetzen doa, nik lan asko egin gabe. Nik parrandarik enuen utzi, ta udan badator noizbait, ta udarekin alaitu baiet, amaika santu eta jai. Oraindik ere agindu oinet, utzi behar dut nolabait, baina agintzen gedan aldiro, tonu hau ateratzen zait. Ingelsa findu da finanzia, osaldu aurretik goizero, urte guzian botoik ez egin, ta ez rimatu enredo. Soinekoakin kantatu noizbait, edo takoiekin edo, taurrengo urtean ze egin behar dut, oitanak betez gero. Nola hartu bat pakete txotik, ta suarekin nola pizz, nola kalaba handi bat eman, eta bota indar handiz. Ze gustokoa dudan aiaman, baina lanuen emaniz. Ta helburua bete dut aurten, ja utzi dut hiru aldiz. Izaten daba, batzuk momentik ez zate iritsi, baina iritsiko zeate, eta batzuk pasa zinaten espaldi. 18-19 urteko fase horta, nun ez dakizun ezer, eta uste dezunenak izula. Eta unibertsitatera joaten zera, eta mozkortzen zera, eta zure gurasoak daude orgulloso gainera, ez? Etorri Beñak eta Jon mesedez. Zuek 18 urte dauzkazuen bi gazte rebelde ameslari zeate, mundua aldatu nahian sartu zarete unibertsitatera eta elkar ezagutu duzue. Zuek bezalako norbait ameslari bat mundua aldatzera doan norbait. Nola hasiko zarete mundua aldatzen? 18 urterekin dena jakinda.
osteguna da, kafean zokian, Bilbon oraintxe arratsa, lehenengo astean hartu deguna, ikaste pisuko martxan, otorduak du ipintzea da, lehendabiziko urratsa. Aldatu nahi dut nere auzoa, ta gero nere herria, ta euskaldungoak parrandan nola mugitzen duen gerria. Gaur artekoa ez du balio, aspaldi naizik gerrian. Mundu hau oso borroso dago, egin dezagun berria. Mundua lauso egonagatik, zuion ez zaiteke kezkatu. Hauteskundeak dira igandean, botorik ez den prestatu. Gu belaunaldi berriak gera, dena nahi dugu eskatu. Lauso ikusten baldin badezu, karimotxo bat eskatu. Larun batean, barrikotean, da herrian eta zurrut, egin behar dut, ta igandean, nekez ibiliko naiz zut. Aboto guztiak airera bota, eta hausa pixkaten truk, zein gertatzen den gertuen hori, horixe bozkatuko dut. Beraz igande, goizean goizik, jeikiko zera debalde. Iratzargailu batek egingo dizu jeikitzeko galde. Rebeldea naiz, borroto ditut, tomaleko eta talde. Guztian kontra nago nik berez, baina ez dakit zeren alde. Politikoak marrazo dira, ni sentitzen naiz eskaro. Dena daukagu ustelkeria, azpijoko eskandalo. Iratzargailu batek joko du, guztien iratzargailu. Nahiago nuke gizartearen esnatuko baldin balu.
inertzi baten gizarteak irauten 2001 jaio 18 urte aurten mundu aldatu behar genula halaxe esaten zuten etorkizuna gugera baina inork ez digu entzuten. Gaurko parranda bukatuko da, beti bezala galernaz. Gure ahotsa isiltzen dute, ignoratuz da etenaz. Beti bezala mozkortu gera, badenaz eta ez denaz. Mundu aldatu ezin badugu, alda gaitezen tabernaz. Pixkat gaztea orain. Batzuk izango zenuten konbertsazio hau alde bakarretik, batzuk bi aldetatik, eta da herriko festetan etxeratzeko ordua negoziatzeko momentu hori, ez? Ordu biak, hiruak, lauak, ordu biak, ordu biterri, nire lagunak hiruak lauden gutxi, bizi naik ez dakit nungu auzotan, GPS, 40 minutu etxeraino atera bernez, bai, daki guzerren. Altxa, Maialen eta Miren, favorez. Zuei baimena 6ak arte eman dizuete. Lauak dira, asper eginda zaudete, pero ni tan Dios ez zoazte etxea. Porque 6ak arte daukazue baimena. 6ak arte utzi diete baimena, lauak dira, asper eginda zaudete, baino etxea ez da, 6ak arte utzi diete. Gaur luzeta eder bat geneukan aukeran, naiz motzak taspertutan, txosnan da tabernan, ez etxeran ni ez diot leloeran, miren patronalari arrazoi ez eman.
baina lauretan ez da akabatu dana. Gau ilunean bada aukera andana, naiz lepoz gora euki hotza da edana. Bada zerbait norbait gustatzen zaidana. Balde hortatik hartu behar dizut argu, gustokoa baduzu zarra behar du, ze begira seiretan hemen nordiar du, beste inor ez dago zar hauek eta gu. Garbi esateak ematen dit lotxa, naiz tardarka dugun gubiotoko hotza, naiz gauan luze izan aspertua hotza. Zara ez da bera, baina bai motz-motza. Orduan burutiken ezazu ametsa, naiz da parrandarako daukagun guk presa, hurrengoa izango da juerga espresa, laurak arte bakarrik zerbeza. Laurak arte ezin da zoratu askorik, naiz da gaur luzatzeko ez dugun gogorik. Laurak arte behar dute kolpe batek horik, da txupitotarako ez presupuestorik. Presupuesto pobreko beti izan naiz nerez, baina etzazu luzatu kontu hau mesedez, naiz da errebeldeak garen biok berez, ez dut garaiz joan nahi berandu ere ez. Jolas txiki bat prestatu dugu, lehenu ensaiatzen dion geha eta lehenu kafia hartzen ez da egizaren importantia. Baina, altxa gaukak mesedez, behinat zut ez duzu jakinko, ez dakit fijatu zaren eskinean kalkulina batzuk daudela. Nik Jonei, Maialenei eta Mirenei eskatu diot, zu hitz batean definitzeko, eta eman dizkidate ezkerreko hiru hitzak, bandidoa, subandila eta diskretua. Orduan, nahi dut buelta batean saiatzea asmatzen, hitz bakoitza zeinek esan duen, eta gero zuek ikusi, erantzungo duzuen ordenean, edo hitza esan duenak, bai, zuek ikusi. Eta behinat, bigarren buelta bat ere eskatuko dizut. Eskatu diet hitz bat beraiei buruz. Eta eman dizkidate diskretua, rona eta kapritxosa edo kapritxosoa, bale? Orduan, zuri buruz esan dute bandidoa, subandila eta diskretua, eta beraiei buruz esan dute diskretua, rona eta kapritxosa edo kapritxosoa. Bai, doinua utopa egiteko egina dago, ospatzeko egina dago, estribilloak kantatzen badezute hooligans beste erratu batek bezala, redundantzia dago, laguntzen du.
bera definitzen beti aingera aurrak. Hiru hitzak ez dira neretzat izango burlak, jonena izan behar du lehenbiziko hitz mardulak. Gustatzen baitzaizkio bakeroen pelikula, gustatzen baitzaizkio bakeroen pelikula. Bandidoa izango zinalazu oesteko, revolver bana jarri eta zeundeke hobeto, baina beste hitz bat nik neukan zuretzat gaur beto. Txintxo egia zara bandidoa izateko, txintxo egia zara bandidoa izateko. Beraz lehenbizikoa nik ez den asmatu pena, ea hobeto zuzendu dezakedan bigarrena. Diskretua izango da igual Maialenena, neregatik esan du beretzako nahi zuena, neregatik esan du beretzako nahi zuena. Jendea definitzen hemen izaten da dana, beraz adjektibo bat bihontzako erdi bana. Diskretu ez da beti lotxatan egoten dana, diskretua izaten da zer bornea badaukana, diskretua izaten da zer bornea badaukana. Eta azkenekoa ere zuzendu nezake, beraz niren patxaraz mikrora hurbildu zaite. Sugandila zergatik jarri dezu baldin baite, narrastia naiz baina eguzkirik ez den maite. Narrastia naiz baina eguzkirik ez den maite. Asteburutan nolak ibiltzen zaren badaki, parrandan beti zutik bat gelditzen da bitatik. Bandidoari dizut nik karbelotan horratik, da aztu bakeroak gehiago Miguel Bosegatik. Da aztu bakeroak gehiago Miguel Bosegatik. Erdizka joan dira nere aurreko jardunak, beste hiru hitz dira hor parean dauzkagunak. Kapritxosoa behar du gure Jon Martin lagunak, bere herrian beretzat saio hau montatu dunak, bere herrian beretzat saio hau montatu dunak. Ba ez dut aukeratu, hortzen ere oihartzunak, badakizu zugana doazela erantzunak, ez alditu erakusten sekulako maitasunak. Kapritxosoa behar du zu aukeratu zaitunak, kapritxosoa behar du zu aukeratu zaitunak. Baina lehenengoa hori ez
du espen. Diskretua da bera, ea ados jar gaitezken. Nola orain txapetu, edo nor izaten ezten. Diskretua diozu, baina ez dizut sinesten. Diskretua diozu, baina ez dizut sinesten. Io gara diskretu, zegoitziren zitzekozan. Txapel borobilekin, diskretutasuna osan. Diskretu jarri den bai, ta ez du esan nahi sosan. Arrona edan ezkero, izaten naiz kapritxosa. Arrona edan ezkero, izaten naiz kapritxosa. Miren zugana noa, eta egon zaite lasai. Ronaren metafora, geratu zaizu nahiko guai. Lanean badakizu egiten jai. Rona zeran ezagit, baina ona zerala bai. Rona zeran ezagit, baina ona zerala bai. Kasalabek ekarri gaitu ezterapiara. Definitu ezazu zure burua eta ara. Kapritxosa jarria, aizu onartu beharra. Baina ondo pentsatuta, Rona igual hobea da. Baina ondo pentsatuta, Rona igual hobea da. Izatea txikitak aldezizutela, unitan zer izan nahi duzu. Eta ateratzen dira, gero askotan beretze estian gauzak, bai. Nik ez dakitze esan dut, baina benek izan. Altxa dagoen favorez. Hemen daukat zuen gertuko jendeari idatzita, gurasoei eta idatzita, esan didate txikitan hau izan nahi zen hotela. Bai? Jon izan nahi zuen kirolari profesionala. Beñatek talde bateko abeslari. Maialenek artzain. Eta Mirenek ertzain. Zemuz funda. Oain, matematika aprobatu baldin bazen duten, 4 koplatakeo tokatzen zaizu estribilloa kantatzea, bale? 4, 2, 3, 4, hor. Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
Beñan zubea betxorki, hain zaila denik ez pentsan, etorri entsaioratan, beteko duzu ametsa. Abeslari ezin izan, zure ahotsen zorrekin. Abeslari ezin izan, zure ahotsen zorrekin. Korista igual hobeto, gorputz espresioekin. Alde bateko abeslari, joezea mets polita. Alde bateko abeslari, joezea mets polita. Nerea berdin-berdina, oinatxe bat jarrita. Bertxotan eundaka plazan, jada egin ditu ara. Bertxotan eundaka plazan, jada egin ditu ara. Abeslari ez dut izan nahi, bekeka naipen ez bada. Guantanamera, Bagira Guantanamera, Feminismo ikuspegi, zorrotza eta bikaina. Feminismo ikuspegi, zorrotza eta bikaina. Maialen neurri batean, bihurtu zara hartzaina. Artaldea gobernatu, ordez plazetan kantatzen. Artaldea gobernatu, ordez plazetan kantatzen. 20 urte daramatza, artaldea gobernatzen. baina hartzantza ezin da, Maialen hasi sustatzen. Baina hartzantza ezin da, Maialen hasi sustatzen. Bota zuen hartaldeak, ez zaizkiola gustatzen. Arrakak errak ariak, denetari kantu izabe. Arrakak errak ariak, Euskal Herritan goitabe. Nik dena ikasi nuen, arantzazura jordabe. Jon Martinonen ametsak, ze sorpresa mundiala. Jon Martinonen ametsak, ze sorpresa mundiala. Kirolaria zero da, baina oso profesionala. Maratoiari etzion, sekula egin eraso. Maratoiari etzion, sekula egin eraso. Kirolari izango da, ajedrezean akaso. Panikoren mendizale, inoiz zenuen ikusi. Panikoren mendizale, inoiz zenuen ikusi. Tximiste espedizioko, mendiko botatan duzi. Aurrilari eskasa naiz, korrika hasita kanka. Hautelari eskasa naiz, korrika hasita kanka. Baina dominatzen ditut, kurlina eta petanka. Guantanamera, Bagira Guantanamera.
Ertzain izan naizen unik, miren egitan enekin. Ertzain izan naizen unik, miren egitan enekin. Harreman txarra daukazu, autoridadearekin. Baina emana ontzeko, badauzkazu aski urte. Baina emana ontzeko, badauzkazu aski urte. Ezkerreko asko, holaxe bukatzen dute. Batzutan mamianetan, beste batzutan klaruan. Batzutan mamianetan, beste batzutan klaruan. Baina denon daramatu, Guardia Zibil bat barruan. Ez nuen zaila eman da, bertan ere bian kaltean. Ez nuen zaila eman da, bertan ere bian kaltean. Baina ez dut deskartatzen, municipalizatzea. Bueno, leheno urrengo ariketarako ez dakit jakingo bezue heiterrak zer dian. Heiterrak dira interneten berdindu zer hartze duzun behaiekin goizuzena da kritikatu. Eta hoain atera da kontzeptu bat deitzen dena lover, eta da igualduz egiten duzun zure jarraitzaileak baldin badira esan dute ongi dagoela bai. Eta badaude gai batzuk oso polemikoak direnak eta nik dauzkat lagun batzuk eta nahi jakin behaiek ze pentsatzen duten bai. Altxa, Jon eta Miren favorez. Lehen galdetu dizkiet gauza trascendental eta oso importante batzuk. Gauza batzutan daude ados, batzutan bueno, eta batzutan ni palaletxe. Lehenengo galdera, tortikea titularekin, super serio, biek baietz. Bigarrena, Game of Thrones edo Juego de Tronos ikusten ote dezuten, Mirenek ezetz, Jonek baietz. Kafea azukrearekin, Jonek bai, maiuskulatan, eta Mirenek bai pixkat. Elvis bizia da, Mirenek ezetz, Jonek baietz. Korrikaren kanta gustatu ote zaizuen, Jonek baietz, Mirenek ezetz. Ohearen zein aldetan egiten dezuen lo, Mirenek ezkerrean, Martin eskubian. Gustatzen nau, esaldi perpaus bezala, onargarria da. Gustatzen nau, Mirenek, bueno, hemen. Jonek bai, maiuskulatan. Eta nola lavadora jarri behar deten galdetu dieten azkeneko da, berbila eurila egingo du eta bile goietz. Asik ez jarri. Dena krisa ez den eta txuria edo beltza den gizarte honetan favorez. Erabaki ditzakezue desados zaudeten horietan zer egin behar den. Ados zaudetenak utzi. Besteetan erabaki dezakezue zer egin behar den. Dena txuria edo beltza den gizarte honetan jarraitezen ados.
Lauzpalau urtetan historiako onena jende askoren ustetan Juego de Tronosek nauka txundituta benetan zuk zertaz hitz egin duzu azkeneko bi astetan Ez daukat telebistari, ez naiz horretaz kexan, seriekiko ere justuko interesan. Game of Thrones esan dit neri, erabiliz inglesa, goizetan mujeres y hombres, edota viceversa. Eta Elbisen kasua ez ote da arraro Nasaren konspirazio bat izan zen hau klaro Doa terraplanismotik pixka bat aratago Elbis bizirik dagotan roka bizirik dago Zu bezalako batetik, enun besteik espero, konspiranoia horrekin, ibiltzen zara ero, baina kontatu itzazu, zuk hamarkadak edo, hiru lau edo bost aldiz, hiltzaigu honezkero. Korrikan kanta entzuta pentsatzen dut goazen Berni berriz deitzea hori zegoen zuzen Babai kanta gustatzen zait ez dut esaten ozen Zalantza daukadalako bakarra ote naizen Nahiago izan ditut, nik beste kanta batzuk. Nola da Fermin, nola da, aguanta ezazuzu. Ta gustatzen omen zaizu, aurtengo kanta arru. Kantatu estribilloa, asinistuko dizu. Berdin neguko hotzean, naiz udako freskuran, eskubian kokatzen naiz, nioearen mugan, lokatzen naizen unean, naizenagoen dudan, beste kontu bat litzake, bukatu ohi dudan. Bukatu nahi zenuken, azkatizutan zeman, ezer eskubi galdetu, digu bikote teman. Bizi gara heteroak, ta patriarkal sisteman, erdian lo egiten dut, ez dit aukera eman.
jotzietan peligrosua da, nik gomendatzen dizuet jotzeko bertsolariak bukatzean eta musikoak bukatzean, porque superonak dira. Eta gero afaritan nik entzun berrez bestela ez, porque saioa guk egin dugu ona edo guk egin dugu, orduan jakinda ja txalojo, bai. Eta bertsoren batean jone bazu ez da txapelketa, bale? Osea, altxa, txalojo, bertso berdian, ezin da erre. Oporrak bukatzea doaz. Oporrak bukatzea doaz. Astelenean ikastola, astelenean eskola, astelenean instituto, astelenean batxiller, astelenean unibertsitatera sentitzen dut. Eta nire ikasleekin gertatzen dena da, oporretan gertatzen dena ez dela existitzen. Eta aurten izan da inoizko aste santurik beranduen eukidegun aste santua. Eta orduan atzoko egunak harrapatu gaitu pixka bat oporretan eta nire ikaslentzako ez da existituko atzo pasatzen da. Eta memorian atzera eginda, 82 urte atzo pasatzen zerbait. Eta Euskal Herriko edade media bizitza esperantza denez 80 urtekoa, mutilen kasuan, 86 emakumeen kasuan, egun hortan bizirik zeuden gehienak daude edo hilda, edo hiltzeko. Eta idazten ez dena ez da pasa. Kontatzen dena, kontatzen ez dena ez da pasa. Kantatzen ez dena ez da pasa. Eta Maialen, zu hemen izan da, altxa favorez. Interneteko datuak dira bai eta kuriosidadez begiratu dut euskeraz, ingelesez eta gaztelaniaz Gernika bombin, Gernika bombardaketa, bai. Eta datuak oso diferenteak dira hizkuntza bakoitzean. Euskerazko bilaketetan atzo 82 urte hil ziren 2000 pertsonatik gora. Eta Gernikako eraikuntzen 1% irauntzuen zutik, hori da euskeraz. Inglesez dira 1000 inguru eta etxeak ez dira aipatzen. Eta gaztelaniazko informazioan Gernikan ez hil ziren, hil zituzten 126. Euskeraz 2000tik gora, inglesez 1000 inguru, gaztelaniaz 126. Ze pasatzen atzo 82 urte. Lengua
lagunak kontatu zidan pentsatu zehatxekaren mendian ies egin zuela lau haur txikitxoren babe. Fasistak zenu goietan eta hautsetakean goitabe lehen ezkutatu zirenak asko oraindik muturik daude. Da historia bat ailegatu da, memoria baten zutabe, baina badira egizatiak izkututik irten gabe. Idatzi ez den historia bat extraofiziala ahoz iritsi zaigu, baina idatziak indar gehiago du askoz. Oihartzunetan entzuten dira abioita sirena hots, hainbeste urte pasa ondoren asko oraindik izuzkoz. Etorri ziren